agertzean galdu egin zen, ordea arrastorik utzi gabe, eta alase agertzen da arte liburuetan ere, galdutako kuadroa gisa. 2005-eko udaberrian egon nintzen instituto horretan bertan, itxarri bat ematen, Paraninfoan hain zuzen. Aretara sartu eta bere alase konturatu nintzen antze zegoela kuadroa, erdi-erdian, ezin nuen sinetsi. Harri bitxea duzue hemen, esan nien ikasle eta irakasleei, harri eta zur. Nik neoren lehen uste bainoen kuadroaren arrazoa galdu zela. Hori entzun eta irakasleetako batek kuadroaren historioa kontatu zidan. Kuadroa ez da beti egon toki berean zintxirik. Duela gutxi treste zarren gelan, titia jandako maia eta aurkian artean. Kuadro handi bat idoro zuten. Kuadroa Frankoren azen, berrogeiko amarkadan marrokoa. Ura garbitzen hasi zirelarik, konturatu ziren, azpian, beste irudi bat zegoela marrokuta. Gaineko pintura kendu eta Alfonso Amairura garenaren aurpegiarekin egin zuten topo, esan zidan irakasleak. Artetaren kuadroa ura zezen, urte horietan guztietan kuadroa eusen atera ikastetxetik. Bertan egon zen, baina beste irudiz baten azpian. Gauza guztien gainetik zegoen Franco diktadorea.